Bigarren unitatea, atarian, oporretan bat. Begira, hauek Bilboko argazkiak dira. Erakutsi, erakutsi. Hau Loiuko aeroportua da. Eta horiek nor dira? Horiek Aitor eta Begoña dira, gure lagunak. Bilbokoak dira? Bai, Bilbokoak dira, eta Bilbon bizi dira. Eta zer da hori? Hori Euskalduna jauregia da. Eta hau Guggenheim museoa da. Ze modernoa. Bai, oso modernoa da. Eta zer zubi da hori? Hori Lasalbeko zubia da. Eta hori Begoñako basilika da. Bilbon oso famatua da. Hau Arriaga antzokia da. Eta zer da hori? Hori Bilboko metroa da. Bueno, sarbidea. Eta hura Bilboko tranbia. Bai, hiri modernoa. Bai, Bilbo oso hiri modernoa da.